Abuztuan ospatuko diren laugarren jardunaldi erromatarren barduliar bezala parte hartzeko interestuta dauden pertsonak oraindik ere izena eman eta gaur egun kanpamendua eta antzezpena antolatzeaz arduratzen den Bolondres taldearekin batera lan egiteko garaiz aurkitzen dira. Zarauzko Arte eta Historia Museoak aditzera eman nahi du oraindik tokiak libre daudela bi jardunaldietan parte hartzeko eta zarauztar animatu nahi ditu ekimen honetan parte hartu dezaten. Aurten ere aurreko urteetan arrakasta handia izan duelako. Parte hartu ahal izango duten jardunaldietako batean, kanpamendu barduliar bar altzatuko dute Rosaleda parkean jarrita geratuko delarik. Kanpamendu honetan jardunaldiek iraun bitartean garai hartako eguneko lanak egingo dituzte. Jardunaldi hauen helburua zuzeneko antzezpenen bidez barduliar tribuaren bizimodua erakustea da duela 2000 urte. Bigarren jardunaldia aurten eskaintzen den berrikuntza da, antzezpen txiki bat egingo da barduliarren gaia oinarrituz. Patxi Santamaria, aktore zarauztarra, antzerki tailer bat prestatzen ari da jardunaldietan modu ezberdin batean parte hartu nahi duten guztiei zuzendu. Ekimen honen barduliarren kulturako alderdietako bat erakusten duen estena bat prestatzea proposatuko die parte hartzaileei eta gero estena hori jardunaldietako beste ekimen bat bezala antzezteko da. Zarauzko Arte eta Historia Museoak herritar guztiei gonbidatu nahi ditu antolatu diren ekintzen parte hartzera. Interesatu zuenok telefono honetara deitu behar delko dezue 9-8-4-5-2-8-1 telefonora edo e-mail bat bidali info@menosca.com elbidera.